Kaixo lagunak, zer moduz? Gaurko historioko protagonistari kolore biziz beteriko atzasalak izatea gustatzen zitzaion. Horregatik, gora koloretako atzasalak. Ea ba, zer kontatzen digun gaurko historio honek. Joni ikaragarri gustatzen zitzaion atzaskalak margotzea. Batez ere, kolore alaiekin. Berere, alakosea baita, alaia. Margotzen dituenean, gozatu egiten du. Eskuak horren koloretsu eta alai ikuste hutsarekin. Zer dela eta margozten ditu atzaskalak Jonek? Erreza da erantzuna, ez du misterio handirik. Gogoko duelako. Arratzalde askotan, etzeko lana bukatzen dituenean, Jonek amatzori atzaskalaka koloreak eskatzen dizkio. Amatzok asko dauzka, eta kaxa bat bete-betea. Oso politak dira. Amari divertigarri iruditzen zaio, ura beti dago irribarretsu, mozu eman eta koloreak eskaintzen dizkio. Bere adiskide Margaritak ere kolore sinestezinak dauzka. Aukera duten bakoitzean elkarrekin margotzen dituzte atzaskalak. Berdea eta marroia oso tristea. Horia eta arrosa? Ez, pistatxo eta laranja? Zein ondo batzen diren bi kolore horiek. Egun haietako batean, Jonek, bihotzaren gorri kolore xamarmantaz margotu zituen atzasalak. Baina eskolara iritzi bezain laster, bi mutiko ura estutzen hasi ziren. Atzaskala margotzean nesken kontua da. Neskatoa zara, neskatoa zara. Jon oso zori gaiztoko sentitu zen. Ez zuen ezertzo ere ulertzen. Pentsa, baloia galdu zuenean edota hiru boladun izoskia lurrera erori zitzaion egunean baino tristeago zegoen. Bi egun geroago, amari eta aitari kontatu zien gertatutakoa. Aitak, Joni begiratu eta seriotasun handiz esan zion. Jon, ni ere mutile naiz. Ez asmatu zer egingo dugun. Atzaskalak margotuko ditugu. Nik laraina aukeratuko dut. Hala ere, handik egun batzuetara, eskolan Joni barre egin eta iseka egiten ziotenak bitik hirura pasatu ziren. Hori neskik baino ez dute egiten. Jon neskatoa da, Jon neskatoa da. Orduan, Jon oso triste jarri zen. Bere arrain Manolo, arrainen zerura igo zen egunean adina. Aizu, utzi Jon bakean, zioen oihuka Margaritak. Aurrerantzean, Jonek asteburuetan baino ez zituen atzaskalak margotzen. Igande arratsaldean, atzaskaletako kolorea ezabatzeko eskatzen zion amari. Baita ere, gustokoena bazen ere. Haren atzaskalekia da ez zuten alaitasunik, ezta berak ere. Baina ez zuen inolaz ere nahi, eskolan iseka egin zizaioten. Egun hartatik aurrera ordea, aita eskolara bila joaten zitzaionean, atzaskalak margotuta azaltzen zen, aurpegian irribarre zabala zuela. Egia esan, irribarrea berea zuen aitak. Astebetera, Jonen urtebetetze eguna zen. Oraingoan, astelenean suertatu zen, eta astelenero oizuen legez, Jon atzaskalak margotu gabe abiatu zen eskolara.
gustura eramango zituen urdin distiratzuz margotuta. Ikaragarri gustatzen zitzaion urdin distiratzua. Iritzi zenean, gelako atea itxita aurkitu zuen. Ure ireki zuenean, Jonek ezusteko handia hartu zuen, munduko ezusterik ederrena. Ikasgelako, mutiko eta neskatu guztiek zeuzkaten azazkalak margotuta, baita andereinok ere. Eskuak goian zituztela, oihuka esan zioten, "Zorionak, Jon!" Urtebetetze egun horretan, Margaritak azazkalaka potea erregalatu zion. Zeru urdin distiratzu kolorekoa jakina. Jolas, orduan, gelakide guztiak aritu ziren elkarri azazkalak margotzen. 1001 kolore alairekin, Jon bezain alaiak ziren koloreekin. Zalantza izpirik gabe, hori izan zen Jonek amestutako urtebetetzea. Ba al dago gehiago eskatzerik? Ala basan edo ez basan, sar dadila kala basan, eta atera dadila azazkal kolore bizi eta koloretsuz margostuta dituen jendez beteriko plazan. Agor, musu bat!